Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur gurekin izango dugu Juan Cruz Lakasta Euskal Herria Irratitik, Berta García Labeko kidea eta Josean Bengoetxea aktorea. Orain besterik gabe has gaitezen. Has gaitezen gaurko egunkarietako azalak aztertzen. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, alarma egoera ez da epe labur edo ertainean itzuliko. Argazkian, selektibitatea tipikoa ageri da. Bestalde, COVID-a dela eta ziun 74 egun eman dituen Damian Roku Epitieren hitzak ere irakur daitezke azalean. Horretaz gain, Foru Gobernua, ostalaritza, merkataritza eta turismoa tokiko produktuen alde atera direla nabarmentzen du gaurko Notiziasek. Eta Nafarroan eskolarako itzulera presentziala izanen dela jakinarazten du, maskararekin eta talde egonkorrekin. Gainera, parlamentuak birraktibatze plana premiazko 126 neurrirekin itxi duela ere aipatzen du. Eta oposizioak mailari arauen argitasuna eskatu diola jasotzen du, uztailaren 6ean aglomerazioak saihesteko. Kulturan, Herriberriko jaialdian 25 emanaldi izango direla jakinarazten du, horietako 14 Nafar taldeen eskutik. Eta bukatzeko, kiroletan, kirolak martxan jarri direla aipatzen du. Gainera, xota playoffean sorpresa ematera doala eta Gasteizen istiluetan ez sartzeko derbi bat izanen dela ere nabarmentzen ditu. Diario de Navarra ikusiko dugu orain. Titularrak berragerraldiak larriagotzen badira, gobernuak beste alarma egoera batekin erantzungo lukeela dio. Argazkian, selektibitate berriko ordena nabarmentzen du. Bestalde, Nafarroako eraikuntza sektoreak burokrazia gutxiago eskatzen duela jasotzen du azalak. Baita herri bakoitzean hildakoei agur ekitaldiak egitera animatu dutela ere. Horretaz gain, COVID-agatik ziun 84 egun eman dituen foruzaingoari ere tarte bat eskaintzen dio egunkari honek. Eta bukatzeko, Nafarroan ikasturtea talde isolagarriekin eta haur eta lehen hezkuntzan maskararik gabe hasiko dela jakinarazten du. Gara egunkarira pasako gara. Titularra gala ez ikertzeko PSOE, PP eta Voxengan babestu dela da. Argazkiaren bidez, selektibitatea maskararekin eta distantziarekin egiten ari direla nabarmentzen du. Horretaz gain, kutsatutako pertsonen batez besteko adina jaitsi dela jakinarazten du eta urtebetetik beherakoak ere badaudela. Bestalde, Europako hainbat tokitako konfinamendu berrien aurreko kezka aipatzen du. Baita azkenean, transferentziak telematikoki eskualdatuko direla ere eta ez presentzialki. Gainera, Hego Afrika 95 buruzko kronika eskaintzen du gaurko garak. Eta bukatzeko, futbolean oso serioa eta ordenatua izan den atletik baten aurka irabazteko Barça eraginkorra izan dela azpimarratzen du. Berriarekin jarraituko dugu. Titularrak Espainiako Kongresuak ez duela gal ikertzeko batzorde bat sortuko dio. Argazkiaren bidez, Nafarroan hezkuntza presentziala lehentasuna izango dela aipatzen du. Gainera, Mikel Iribarren Itsasuko auzapezgaiari eta Maider García, Juan Carlos García Goenaren alabari ere tartea eskaintzen die azalonek. Bestalde, barnetegien alternatiba bila dabiltzala jakinarazten du. Eta Jaurlaritzak Zornotzan auto elektrikoak ikertzeko zentro bat lagunduko duela nabarmentzen du. Horretaz gain, kulturan Igor Arzuagak menditik jaitsi ginen disko berria aurreko lanetan oinarritu duela aipatzen du. Eta bukatzeko, kiroletan, Aspek eta Baikok CaixaBank Mastersa aurkeztu dutela jasotzen du berriak, udan jokatuko duten binakako txapelketa. Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, gobernua 2021-2022 ikasturtean Mendigorriako ikastetxean D eredua irekitzea aztertzen ari dela da. Horretaz gain, Santos kontseilariak, migratzaileak lan arlotik kanpo uzteko helburua duten kanpaina arrazista eta xenofoboak salatu dituela ere jakinarazten du komunikabide honek. Eta bukatzeko, Nafarroako euskararen bigarren plan estrategikoa prozesu
ireki eta parte hartzaile baten bidez eginen dela nabarmentzen du horri nagusian. Udalerrietako albisteak ikusiko ditugu orain. Eguesibar Let's Go gazte kanpaldian izen emateko epea ireki dute ekainaren 30 arte. Gazteentzako jarduera anitzeko hiri kanpamentua da, aisialdirako alternatibak sortzeko aire librean, ingurumenarekiko errespetuzko kirol eta kultural jarduerekin, Baiarako herri eta txokoetan zehar. 12 eta 17 urte bitarteko gaztei dago zuzendua, eta txanda desberdinak egonen dira. Jardueren artean, orientazio raida, BTT irteera, escape room kulturala eta bar aurki daitezke. Gainera, drogei buruz hitz egingo dugu taldeetan, izen emateko aukera ere zabalik da, hilabete bukaerara arte. Doako hitzaldi tailer hau 16 urtetik aurrerako gazteei dago zuzendua, alkoholaren eta beste droga batzuen kontsumoari buruz zehatz hitz egin nahi dutenei. Kontsumoarekin lotutako arazoak saihestu nahi dituenarentzat edo gertuko pertsonei informazioa edo laguntza emateko tresnak izan nahi dituenarentzat dago pentsatuta. Talde txikiak eta konfiantzazkoak izango dira, eta data interesatuek aukeratu dezakete. Horretaz gain, escape room inklusiboa ere antolatu dute, eta apuntatzeko aukera irekita dago. Atzera kontaketa ez da oztopo bakarra izango, gainditu egin beharko baitira baita ere munduan egunero 1000 milioi pertsonek bizi dituzten erronkak. Besteekin empatizatu eta besteen azalean jartzeko aukera eskaintzen du jarduera honek, eta 12 eta 30 urte bitartekoei dago zuzendua. Erroldatuek 2 euro ordaindu beharko dituzte eta 5 euro besteek. Izen ematea ekainak 30 baino lehenago egin behar da, eta jarduera abuztuaren 7an burutuko da. Bestalde, eta zuk nola daramazu nerabeentzako laguntza emozionaleko taldean izen emateak ere irekiak daude. Taldea abuztuko ostiral guztietan elkartuko da, goizeko 11etatik ordu batetara, eta 12 eta 17 urte bitarteko nerabeentzat izango da. Bukatzeko, egulbatiko kanpaldiak antolatu dituzte. Kanpaldi ludikoa da eta kirol jarduerak, talde jokoak eta gainerako ekintzak egiten dira aurrek ederki gozatuko dutela ziurtatzeko. Dena egulbatiko jaurerrian egiten da, Eguesibarren, aire zabaleko leku paregabean, naturaren erdian. Talde desberdinak egingo dira adinaren arabera, eta txanda bakoitza hizkuntza desberdin batean izango da. Aurre inskripzioak ekainaren 29tik uztailaren 2 egin beharko dira, eta informazio guztia online aurki daiteke. Azkenik, Iruñean, La Pamplonesak beste 4 kontzertu eskainiko ditu larunbatean, Ziudadelan, pasaden asteko leku kopurua bikoiztuta. Gaur eta bihar eman behar da izena 010 telefonoan sarreren zozketan parte hartzeko. Aldi berean joko dute 2 agertokietan, eta haietako bakoitzean errepertorio bereko 2 saio emanen dituzte, ondoz-ondokoak bat 7etan eta bestea 8 eta 4 Hauxe da La Pamplonesaren 2. larunbat musikala, eta COVID-19 krisiak eragindako alarma egoera amaitu denetik lehena. Programazio berezi honek formatu txikikoa izanagatik ere askotarikoa izan nahi du, eta ikus-entzule guztiendako diseinatuta dago. Lehenengo agertokian, Vicent Egeak zuzendutako kontzertua emanen du metal eta perkusio taldeak, bandarako, jatorrizko obrez eta moldaketez osatua. Errepertorioaren lehen zatia fanfarrietara eskainia izanen da, eta bigarrena askotariko estilo eta egileren dantzetara. Bigarren agertokia zinemari eskainia izanen da, eta Jesus Garisoain arituko da zuzendari zur haizeko 2 talderekin. Lehen zatian, jatorrian zinemarako konposatutako obren sorta bat interpretatuko dute, guztiontzat ezagunak diren doinuez, Harry Potter, Star Wars eta Frozen besteak beste, eta gero, bigarren zatia marrazki bizidunen musikari eskainiko diote. Agertoki honetako emanaldiari Turrillas maisuaren konposizio batez emanen diote buru. Goazen orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur ere, bero egingo du eta lehen orduetatik giro epela izango dugu. Egunaren bigarren zatian hodei gehiago espero ditugu. Bero hodeiak sortuko dira eta ekaitzak jo dezake, batez ere barnealdeko eskualdeetan.
Zaparradak zenbait tokitan handiak izan daitezke eta txingorra egin dezake, baina puntualak izango dira. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da. Arratsaldetik aurrera, brisa sartuko da Kantauri isurialdean eta beroa arinduko du. Baliteke, arratsalde edota iluntza aldera, mendebal ipar-mendebaldeko haizea zakar sartzea kostaldean. Bihar, ostegunean, hodeiak ugarituko dira eta ezegonkortasuna nagusituko da lurralde osoan. Goizean, hodei batzuk ager daitezke eta arratsaldean zaparradak eta ekaitzak espero ditugu. Edonon egin dezake euria eta baliteke zenbait tokitan zaparrada handiak botatzea, baita txingorrarekin ere. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da hegoaldean, baina ahulduz joango da eta pixkanaka ipar haizea sartuko da. Kostaldean, mendebaldeko haizea ibiliko da eta temperaturaren jaitsiera nabarmenagoa izango da. Nafarroa hegoaldean berriz, temperatura maksimoak 35 gradu ingurukoak izango dira. Ikusitzagun gaurko eguneko efemerideak. 1930ko ekainaren 24ean, Claude Chabrol frantses zinema zuzendaria jaio zen. Gainera, 5 urte beranduago, 1935ko ekainaren 24ean, Carlos Gardel tango abeslari argentinarra hil zen. Horretaz gain, 1967ko ekainaren 24ean, Richard Z. Kruspe gitarrista alemaniarra eta Rammsteineko kidea jaio zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez, baina 1983an, Sally Ride lehenengo emakume estatubatuarra espazioan lurrera itzuli zen. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo egunon, Juan Cruz, zer moduz? Ongi eta zuek? Ongi baita ere. Zein da momentu honetan Euskal Herria irratiaren egoera? Lanean jotak ari gara eta esan dute gure komunitatetik inoiz baino gertuago sentitzen garela. Konfinamendu honek esan gabe gauza gogor eta txarra asko ekarri dituela, baina bestalde beste zehar onurak, zehar kalteak aipatzen ditu, zehar onurak ere ekarri ditu, eta horietako bat izan da, denok gehiago baloratu dugula inguru gertukoa, ez da? Inguruko senideak, lagunak, dendariak, nik uste ere inguruko komunikazioa gehiago baloratu dugula, eta una baritu hori, konfinamendu garaian saiatu gara hotxa ematen protagonisterei, nahi baita gaixoei, osasun langilei, elkartasun sareak osatu dituzten herritarrei, isirak egin dituzten meikerrei edo musukoak josi dituzten jostunei, horien gana guztien gana hurbildu gara eta feedback handia jaso dugu, jendeak asko eskertu dugu talde horretatik, hori gure komunitatetik inoiz baina gertuago. Hala ere, maiatza bukaeran bazkidetza kanpaina abiatu zenuten, eta zer dela eta bazkide gehiagoren beharra duzuen momentu hauetan? Aipatu zegoeratan gauden, gure programazioari dagokionez eta jarduerari dagokionez, baina gero dago hone guzia konfinamenduak zer nolako ondorio ekonomikoak ekarri dituen nola daitere, ez da. Gure kasuan kontua da, bi kolpe jaso ditugula oso denbora gutxian. Urtearen hasieran jakin genuen, zuek bezala, Iruñeko udalak halako baldintza euskarofobo bat ezarriko zuela, edo udalaginte
talde berriak eta nabarrasunak euskarazko komunikabideak bazterrean uzteko. Erran nahi baita eskatu zutela uneko 10-ekoa izatea, audientzia osoaren uneko 10 izatea, publizitate instituzionala jaso izateko, eta horrek de facto kanpoan uzten gaitu, Iruñean euskaldun osoak uneko 10 baikara ituzen ere, gure audientzia potentzialaren uneko 1 eduki beharko genuke. Eta horrek, gutxi gara bera, azken urteotan 20.000 euro jasotzen genituen bide horretatik, horrek utzi gintuen galera handi xamar batekin. Eta gero konfinamendua etorri zen, eta kolpe lartza eman zien, batez ere enpresa txikita ertainei eta zehazkiago dendari merkatari txikita ertainei eta gure iragarleen artean ehuneko 85 gutxi gora bera molde, fite, tankera horretako iragarleak dira. Horrek esan nahi du horrek eragintzigula galera handia publizitatean, gure publizitate diru sarreretan. Eta orduan, bi kolpe horiei horren denbora gutxian aurre egitea, gehiagitzen guretzako eta beste behin ere jo behar izan dugu gure komunitate ahaltxo eta eskutzabal horrekana. Eta zenbat bazkide berri beharko zenituzkete konpentsatzeko nolabait galdu dituzun iragarleak? Kalkulua egin da geneukan horren azken urteotan, guk historikoki izan ditugu 1000 bazkide. Azken urteotan 150 edo galdu ditugu, azken 5 urteotan edo, lizentzia jaso genuenetik, gure bazkide gehienek ulertu zuten halako proiektu komunitario bat bultzatzeak zentzua zeukala lizentziarekin zuten gabe, baina beste batzuek, gutxi batzuek, dakizuten horraino iritsi zirela eta beste proiektu batzuk sostengatuko zitutela, beste gabe sosigabe eratu ziren, edo hor hainbat gauza gertatzen aldira, ezta. Kontua da, lizentziarekin gu iritsi ginela gainontzeko euskarazko komunikabideen normaltasunera, ez gehiago ez da gutxiago ere, erran nahi baita gainontzeko euskarazko komunikabideak larrek motzean bihar dutela lanean eta larria bitzala eta gure bai eta lizentzia eskuratu, ez da. Erraztasun batzu emantzizkigun, aurretik okerra horren biltzalako, baina gure komunitatearen sostengoaren beharra premia horrendik bagenuen, eta benare handiago. Orduan helburua zen 150 bazkide horiek berreskuratzea, eta egiaren aitortzeko oso pozik gaude erantzunarekin, izan ere dagoeneko 150 bazkide berri dauzkagu, eta beraz, helburu horretatik oso hurbil gaude, atzmaniekin ukitzen ari gara, eta, ikusarazki dugu, jendeak oso ulertu dela egoera, incluso jendeari oso eskertuta dagoela, konfinamenduan egin dugun lan horrekin, eta, jendeak aurrera atera nahi duela, gurea bezalako, irrati euskaldun eta independente bat Iruñean, nolabait konflusa ere ematen diena euskaldunei, ezta? Izan ere irrati egintzak, Iruñeko edo Iruñerriko dialean gurea da, tokiko programaziorik zabalena eskintzen duen irratia, alderatuta gaztelaniazkoekin. Gurea da programazio propiorik zabalena duen irratia, eta gero gurea ere bada kolaboratzaile gehien duen irratia, izan ere komunitate hori esker, 95 kolaboratzaile dauzkagu, joera ideologiko eta jakintza alor eta belaunaldi ezberdinetakoak askotarikoak alde horretatik, eta hori ere sekulako luxua da gure komunitatearentzat voluntarioki egiten dute ordaindu gabe, altxorro zain ezina dira, zentzu literal, zein figuratuan, eta hori ere bada luxu bat, eta jendean oso ongi ulertu dela, hori aldirutzen duela bere sostenguarekin, eta hori 129 hor nun baiten bintan, egia esateko gaur izan estudigatu datua, baina 150 hori izateko sortu zen. Eta noiz arte izango duzue zabalik kanpaina hau? Errematatu nahi dugu alik eta lasterre, baina zabalik utziko dugu. Esan edut, inoiz ez daude landu Euskal Herri irratiko bazkide egiteko. Gure aleginak, izualako kanpainetan lanago gotik egin behar dela, ez da batetik komunikazio lana eta komunikazio kanpaina oso joan da, oso gutzi gaude, ikusten dituzten bideoak eta ez da egin adibide bi jartze aldera, Oier Sanjurjorena Osasunako kapitainarena eta Nerea Filatena, Katakrakeko liburu dendakoa. Batek zioen irratia piztu behartzela, euskarazko osasunaren partiden euskarazko kontakizuna gozatu alizateko, eta besteak txilia zederitxi irumira noiz datorren jakin alizateko. Bi adibide pixat ez muturreko, baina ongislatzen dute gure irratian zein nolako jende askotarikoa entzuten. Kanpaina hori egin dugu, gero buruz buru ere aritu gara jendearekin, konbentzitzen eta
bazkide zitezen, eta hori amaitu nahi dugu aste betean edo. Datorren astelenean zenbait lankide jada oporretan hasiko dira, asko gara oporretako txantikin eta horrela, eta orduan zailagoa izan eta lanean geratuko garen hori beste horrelako lanak egitea antenan eta egiten duguna zandara, eta orduan gutxi gora bera, orduan amaituko dugu, baina zabalik segituko du lehioak gure webgunean banerrak eta bazkidetzeko, eta guk beso zabalik hartuko ditugu gure bazkide berriak, bai orain, baita aurrerantzean. Eta Euskal Herria Irratiko bazkidek ze bete behar edo zer egin behar dute? Bazkidetzeko, batetik askira gure webgunean sartzea, eta hori ikusiko dituzte iragarkiak eta, bizpairu bidetatik sartzen alda bazkidetzeko fitxara, eta gero ekarpen ekonomikoari dagokionez, azkenean da, 9 euro hilean ordaintzea, ordainketa egiteko modu asko daude, izan daiteke 9 euro hilean, edo izan daitezke 52 urtean labaldiz, diru kopuruak ez dakizkit buruz, edo urtean behin 9 edo horrelako aukerak badira, eta gero aintzat hartzekoa da berriki fundazioa sortu dugula, Iruneko Euskal Herria Irratia fundazioa sortu dugula, gure irratia kudeatzeko tresnarik eraginkorrena eta egokiena delakoan. Gure arte esea batek bitartez funtzionatzen genuen, bere garaian 52 urte, orduan irratia ikasortu zeten, eta uste izan zuten hori zela tresnarik egokiena, da seguru asko garaiaietan ala zen, baina irabazi asmorik gabeko proiektua izan da gurea, orain iruditzen zaigu fundazio askoz egokiagoa dela. Eta horrek ekarriko dituen kudeaketa onuren artean izanen da fundazioa kudeatuko dituela bazkideen ekarpenak eta horrek tari fiskala dakarrela. Fundazioa egiten zaizkien ekarpenek 25% kenkaria daukate, eta hartara, urtean 109 euro jartzen dira, baina 27 jasotzen dira dedo horrek aitorpena egiteko tenorean, eta beraz, aukera polita da bazkidetzeko eta bazarra kenkari hori gozatzeko. Eta bazkidetzeak zer eskaintzen die bazkidei? Ezakit abantailaren bat ematen die edo bete beharren bat suposatzen die? Bai, nik uste dut aukera ematen diela, arestian esan dudan bezala, Iruñerriko euskaldunei plus bat eskintzeko, eta nik uste dut hori gauza handia dela. Arra nahi baita, abantaila eukitzea erraldunekiko zerbaitetan, ez dela erraza izaten, eta honen bitartez, Euskal Herria Irratia bultatzen ari zara, baina euskaldunei ematen ditu abantaila hori edo plus hori euskaldun izateari, eta gero beste hainbati, euskalgintzaren inguruko beste hainbat talderi, edo eta beste hainbat talde soziali, ahotsa ere ematen ditu, eta mezua zabaltzeko ere ematen ditu, eta hartara hori guztia ere bultatzen duzu. Gero, zer nolako durak eskaintzen ditugun horren truke, nagusian niretzako hori, eta bero urtean, lau buletin helarazten dizkiegu, gure jardueren berri eta emanez, eta bestelako gaietari ere emanez, eta orain bazkidetze kanpaina honekin batera martxan jarri behar dugu buletin elektroniko bat, oraindik erabakitzeko daukagu 15ean behin edo hilean behin helaraziko diegu, baina horre dituzte batetik gure irratian emitituriko edukirik istigatsuenak, nolabait ere, gure fonotekako perlak, eta gero bestelako informazioa Iruñerriarekin eta publikoan. Eta kanpaina honen leloa piztu irratia izan da ez, eta zeintzuk dira arrazoi nagusiak irratia pizteko? Arrazoi horiek emateko lana gure komunitateko partaideen eskutzi dugu, aipatu alternatibako arrazoiak ematen duzten Oier Sanjurjok edo nirea filate gehiago izan dira, eta niri asko gustatu zaizki Kika Monarrizenak, badakizu komunikazioan maixu dela gure Kike, eta horre eman ditu hainbat arrazoi oso eraginkorrak. Bat aipatzen zuen, azkenean ikiniko guztietara euskararen minak ikustarazteko modua dela, eta irratia dela beste bat ematen zuen arestian aipatu dudan bat, egia esateko maileguan hartuak ikeri, eta da Euskal Herria Irratia laguntzen dituzula beste
beste hainbat proiektu, ez da, intzutzen ere gure albistegietan, saioetan eta intzutzen dituzun ahots hori guztiak ere pizten laguntzen duzu. Eta gero beste zerbait esaten zuen, eta zen, Iruñekoa, Iruñerrikoa izan da ere, Euskal Herri Irratiaren bitartez jasotzen alduzula Iruñerrian gertatzen denaren berri, edo Nafarroan oroar gertatzen denaren berri, sare sozialen bitartez webgunea badu eta sozialetan, txosamarra, 8.000 jarraitzaile Twitterren, antzeko zerbait ere Facebooken, Instagramen gutxiago diaren aitortzeko. Hori ere badela arrazoi bat bazkidetzeko, eta alde horretatik eraginkorra izan ere bazkidetu dira Iruñarrak eta Iruñerritarrak eta Nafarrain bat, baina horretaz gain, Euskal Herriko gainontzeko lurraldeetako hainbat bazkide berri ere baditugu, eta hori ere ongi dago, ez da, lurraldeen arteko elkartasun hori, eta halako sariak jostea Euskaldun guztion, Euskal Herritar guztion artean, zehazkiago Euskal Hiztunen komunitateko kide guztion artean. Eta orain, zuen helburua nolabait lortzeko nahiko gertu zaudete ez, baina hala ere garrantzitsua da laguntzen jarraitzea. Bai, badenun gutxineko helburu bat, ez da, baina hortik aurrera jasotzen duen guztia ongi etorri eta premia handia daukagu. Aldaketa iritsi zenean Nafarroako erakunde nagusietara eta diru laguntza jasotzen hasi ginetelarik eta ordu arte oso larren motzean ohituta bai ginen, laburteko plangintza bat egin genuen gure azpiegiturak eta barberritzeko azkenean. Orduan 28 urte generamatzan lanean, eta gure soinu mailak 26 urte zituen, gure mikrofono batzuek 24, orduan zarberritu ditu emisorea, soinu maila, mikrofonoak eta horrelako eta azpiegituretan bultzada bat eman genuen. Baina oraindik beste premia batzu baditugu konparaziora, Euskal Herri Irratia aurrera ateratzen dugu bazkide horien nahiamenduari esker edo oso fidelak izan zaizkigun iragarlei esker, laguntza publikoari esker, baina horretaz gain lantaldearen nahiamenduari esker, eta koputu zehatzeta sartu gabe esanen dugu sektoreko batez bestekotik behiti gabiltza da soldatetan, berra nahi baita sektorea aipatzen dugunean ezkarelari kazetari ez, jada nahiko sektore prekarizatu den kazetarien sektorea, baizik eta euskarazko kazetarien sektorea, eta bat ez besteko tituiti gabiltza, hobekuntza batzu egin ditugu azken urteotan, baina hobekuntza handiagoak egineko benituzke taldearen fidelizazioa lortzeko, ezta? Hor garrantzitsua da, eskarmentu duen jendea gero ezan kaitea, beste leku batzuetara itutzen ere hiru premia duelako azken urteotan lortzen ari gara fidelizazioa, interesgarri batea, jende gazte ona sartu da gurera, baina, nik uste dute horikien lan baldintzak duintzea oso garrantzitsua dela, eta beti ere honetaz ari garela, nik uste dut merezi dela nabarmentzea, fundazio batek kudeatzen duela gure irratia, baina kooperatibismo sozialetik oso gertu gaudela beste kontu batzuetan, konbarrazioa soldatetan, erra nahi baita, gutxien kobratzen duenak, bat kobratzen badu, egin kobratzen duenak, bat komadi kobratzen duela. Ez da horretan mugiten ganela, entzuten ere uste dugulako proiektu hau aurrera atera izateko hori ezinbestekoa dela, eta beste gauza batzutan ere sinisten dugulako, baina, duintzea blokean gure lan guzien lan baldintza, ditzea oso garrantzitsua. Ez dakit bukatzeko aipatzeko zerbait faltatu izan zaigun, guztia esan da gelitu den? Oso galdera interesgarri eta zorrotzale dituzula eta esan beharrekoak orduan esan dituguna. Orduan hori da, ez? Irratia pizteko arrazoiak behintzat soberan daudela eta alduenak ekarpena egin dezala animatzen dugu. Hori da, eskertuko dugu, zipinez eta bihotzez, eskertzen dugun bezala zuek artea egin izana zuen programazioan, gure kanpaina honetarako. Mila esker, Juan Cruz, zuei, eta animoea lortzen dituzuen helburu guztiak. Saiatuko gara, besarka handi bat. Berdin, ongi izan. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota.
Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, Berta, zer moduz? Aizu, egunon. Zu lab sindikatuko kidea ez, zara, nolabait? Eta momentu hauetan, eskoletako jantokiekin zer gertatuko den edo zalantza horrekin hor zabiltzate pixka bat lanean, zer aldi guzu kontatu honi buruz? Hori da. Ari gara azkenengo egun eta hilabetetan entzuten ez, nola hezkuntzara nola bueltatuko diren umeak ari diren hitz egiten eta nolako neurriak hartu beharko diren higieneko kontuak eta bermatu ahal izateko, baina orain arte ez dugu inoiz entzun hitz egitea jantokien inguruan, ez? Eta orduan jartzen ari gara pixka bat urduri eta horregatik atera garaia danik kalera eta Nafarroako gobernuari eskatu diogu bilera bat, jadanik hasteko ere hitz egiten eta planifikazioa egiten eskola guztiak irekitzearekin batera jantokiak ere ireki behar direla. Argi geratu da pandemia honen harira bermatu beharreko kontua dela elikadura umeentzako, ez? Gutxienez egun batean jaten dute ongi, egunero aldi batean esan nahi dut. Eta orduan kriston garrantzia daukala eta ezin dela geratu izkutuan edo eskina batean azken momentuko improvisazioak ez gertatzeko, ez nolabait. Eta ze uste duzu gertatuko dela edo uste duzu asmoa dagoela bai jantokiak irekitzeko, alagian atzeratu nahi dutela, zeintzuk dira zuen susmoak edo? Susmoa izan daiteke eta entzun da ere hitza aprobetxatzea umeen ratioa jeisteko jantokietan adibidez inposatzeko lanaldi jarraiak adibidez eta horrekin ume gutxiago geratuko ziren jantokietan edo sikiera ez irekitzea, ez? Goizeko eta arratsaldeko txanda baldin badaude saiatzea ez erabiltzea jantokiaren unea edo behintzat elikadura bermatzeko. Ez dakigu eta inork berez ez du horretaz hitz egin modu argi batean, baina susmoak ditugu batzuk saiatzea aprobetxatzen jantokien funtzioa prescinditzeko eta alde batera usteko eta uste dugu importantea dela ez bakarrik langileak bezala, baizik eta gizarte bezala ateratzea eta aldarrikatzea espazio hori beste hainbat hezkuntzan dauden beste hainbat espazio bezala oso garrantzitsua dela bai umeentzako baita familientzako, ez? Bermatzen duelako kontziliazioaren aldetik umeak denbora emango dutela espazio batean ongi zaindutak, ongi elikadura on batekin eta aldi berean protokoloak aktibatzea nahi badugu bermatu ahal izateko umeen espazioak eta guneen espazioak jadanik egin behar dela, bestela ezingo da egun batetik bestera hori guztia planifikatu eta bermatzea. Orduan aitzaki ez erabiltzeko planifikatua ez dagoen ez da egongo saiatu nahi dugu pixka bat presioa alde horretatik jartzen. Denaen, bai egia dela, azken boladan kontziliazioaz eta asko hitz egiten dela, eta adibidez, udara begira ez, udalekuetan badirudi saiatzen ari direla behintzat zerbitzu hau ez, jantoki zerbitzua ematen, ez duzu uste agian ere ikasturtea hasten denean hortik jarraituko dutela. Bai, egia da, berri ona izan dela ez, entzutea kanpaldiak bueltatuko direla eta egongo direla udaran eta janaria emango zaiela umeei eta hau ematen du pixka bat argia ere langileentzako, langile guztiak ezin nahastu daudela ertean, daude etxean kobratzen zepetik oso baldintzak askarretan, oso gutxi bere soldata oso basua zuten eta orain da irrifarrekoa ez. Eta orduan, entzutea horrelakoak aurrera joango direla udan zehar, egia da animo gehiago ekartzen duela sektoreari eta ematen du aukera gehiago egon daitezkela jantokiak egunean irekiko direla. Hala ere, egia da eskola batzuentzako izan daitekeela zaila segun eta zenolako protokoloak egiten diren, horregatik ere uste dugu ezinbestekoa dela Nafarroako gobernuak dirua inbertitzea espazio honetan edo sektore honetan. Eta ez bakarrik orain arte bezala dauden eskola
gutxi batzuentzako, pliegoak dituzten hoientzako, komarkalak diren zentroetarako, baizik eta jantoki guztiak bermatu ahal izateko Nafarroko Gobernuak benetazko apostuak egin behar du, horretarako dirua jarri beharko du, eskola guztiak bermatu ahal izateko ume guztiak elikatuak egongo direla eta zainduak egongo direla espazio batean. Dena den, segurtasuna mantentzea ere oso zaila izango da, halako espazio batean eta bereziki aurrekin. Bai, erreza seguramente ez da izango. Zera, espazio bat non erabiltzen dira hainbat produktu, jaten ari zara, eta batzuk oso txikiak dira, horregatik ere gure aldarrikapen bada ere ratioak izan behar direla gelakoak izango direnak, ez? Irakasleak bai ari direla jadanik ere aldarrikatzen ratioen jaitsiera oso altua zelako, gure asko altuagoa bazen, bikoizten zen, ez? Geletako ratioak eta hori ingobernablea da are gehiago mantentzeko hainbat higiene neurriak. Orduan, hau ere kontutan hartuta, uste dugu inbertsio handia egin behar dela, jantokietako tokietan ratioa jaitsi eta horrela bai uste dugu bermatu ahalko zirela neurriak. Nora aparte, egon daiteke, toki bakoitzak ezberdina da, baina tokiaren adaptazioa, txandak estandarizatu, ea nola sartu, nola atera, nola eseri eta nola egon, hori guztiaz hitz egitea denbora behar du, baina nahiz eta zaila izan uste dugu posiblea dela bermatzea. Eta uste duzu agian gurasoek ere nolabaiteko beldurra edo zalantzak izan ditzazketela haien haurrak jangeletan uzteko? Izan daiteke, egia da hezkuntza departamentutik inoiz zaindu ez den toki bat dela, beti izan da azkenengo zuloa eta esaten nizuna, ratioak ziren bikoiztuak, orduan askotan gurasoen pertzepzioa da jantokia dela selba bat, eta hor inkontrolablea dela guztia. Hau ere ez da horrela, baina egia da ratioak jaisten badira tokiak askoz osasuntsuagoak izango direla, bermatuko dutela, eta ez bakarrik orain higieneko kontua, baizik eta orokorrean onartuko zutela espazio bat beste hezkuntza eremu bat izan ahalko zela, ez bakarrik jateko, baizik eta jakiteko zer den elikadura, nola jaten den ongi, zer den ona eta txarra, produktu lokalak erabiltzen. Eta egia da, hori diozuna gurasoek, seguramente eskolako toki bati beldurra badiote hori jantokia izan daitekela, baina seguramente ere jakingo dute, zaila izango dutela bermatzea, eta hori ikusi da, zaila dela bermatzea ume guztientzako otordu duin bat, otordu osasuntsu bat etxe guztietan, orduan garrantzia emanez eta proiekzioa emanez, uste du gurasoek ere babestuko dutela aukera de ongi neurtuz eta inbertsioa eginez hezkuntza departamentuaren aldetik bermatu beharko den toki bat dela, jantoki edo jangela deitzen dugun. Dena ez da ere ez dago oso argi ez, kurtsoa nola joango den, udazkenean berriz birusa gertuko den, edo orduan, agian normala da ez, pixka bat itxarotea ea zer egin ikusteko. Bai, egia da incertidumbrea hor dagoela, baina egongo da orain eta egongo da irailean eta urrian, ez dakigu beste konfinamendu bat egongo den, lokala izango den orokorra, auskalo zer gertatuko den, baina itxarotea bakarrik eta ikusi da pandemia honetan, itxoitea ze gertatzen den, ekartzen duen bakarra da improvisazioa eta hori kasu askotan ez da hoberena. Eta kasu askotan improvisazioak ekartzen du akatsa, ekartzen du gizartearen kontrako jarrera izatea, neurriak ez izatea egokiak, orduan uste dugu honen izango zela kontemplatzea aukera guztiak eta horren araberako planifikazioak eta protokoloak erabiltzea ez. Baina, hala ere ez, momentu honetan badirudi inbertsio asko behar direla alor desberdinetan, eta orduan zerrek izango luke prioritatea ez, hori ere agian jartzen da hor debatean edo. Bai, egia da, eta bakoitzak ematen du bakoitzak begiratzen dugula gurera eta gurea da lehentasunezkoa, nik uste dut orokortasun batetik begiratu behar dela guztia, hezkuntza osotasunean begiratzen badugu, nik uste dut ez zela erabaki behar hau bai eta edo hau ez, baizik eta zerbait orokorra, inbertsio orokorra egin, umeak ikasten dute geletan, baina emak ikasten dute ere jolasean patioan eta hor bertan ere
protokoloak erabili beharko dira, egoteko jolasean kontagioak egon ez izateko, edo sarrera irteetan, eskoletako tokietan, busera igotzen eta jaisten direnean, eta berdin jangeletan, zerbait orokorra da, nik uste dut ez dela zerbait, edo ez dagoela hau importanteagoa da hau baino, nik uste dut hori. Osasuna dela, edo osasuntsua dela guztia, hezkuntza bermatzen du ume guztiak heldutasunean jakidura bat izango dutela, eta bakarrik jartzen duguna guk erdigunean elikadura ere badela jakidura izatea eta beharrezkoa dela. Eta aipatu duzue, Nafar gobernuarekin biltzekoak zaretela, eta noiz duzue bilera hau? Bai, guk deitu dugu hezkuntza departamentuari bilera batera, haiek jartzeko data eta ordua, esan dezakegu, eta oraindik erantzunik ez dugu izan. Harritua gaude, ze normalean azkenengo urtean hezkuntza departamentuarekin saiatu izan garenean biltzen nahiko azkar ditu gaituzte eta honetan ez. Eta, egia da ez gaituztela deitzen aste honetan zehar, ze hau orain dela aste bat sartu genuela eskaera, kaleraterako gara langileak eskatzeko hezkuntza departamentuari gure ahotsa entzutea, planifikazioak badakigut hainbat tokitan egiten ari direla, baina uste guk ere parte izan behar dugula, hezkuntza komunitatea ezin dira bakarrik izan irakasleak eta baizik eta gurasoak ere badira, hor bertan dauden langile guztiak barne jangeletako langileak ere. Eta nola sentitzen dira langile hauek? Ez jakintasunak suposatzen dut kezkatuko dituela, ez? Bai, oso urduri daude, gainera gehitzen da alde batetik erteekin ez dakigula zer gertatuko den, luzatuko diren edo ez? Dago alde batetik urduritasun hori eta gainera gehitzen badiogu ikasturtea ez dakigula hasiko den edo ez, eta hasten bada ze nolako baldintzetan, jendea oso urduri dago. Azkenean haiek oso soldata bajuak dituzte eta jandute martxotik honaino oso gutxi kobratzen, 160 kobratzea langile hauentzako da miseria bat, eta jakin gabea irailetik aurrera 100% kobratuko duten edo ez, bada desesperazio puntu bat beraien burutik. Honi gainera gehitzen badiogu ere sepetik askoaz eta asko oraindik ez dutela diru, euro bat ere jaso, ez? Orduan, badaude elementu asko nahazten direla, eta azkenean langileak daude, ez dut esango desesperaturik, baina bai oso urduri eta logikoa da, haiek nahi izatea erantzun bat, nahi izatea entzutea, nahi izatea prozedura bat abiatzea eta entzutea hezkuntza departamentutik jantokiak hasiko direla ahalik eta normaltasun gehien ez. Bai, orduan garrantzitsua da, ez? Ahalik eta azkarren nolabaiteko erantzun bat jasotzea. Bai, hori da, lasaitasuna behar dute langile haue guztiak, jakin behar dute beraien soldata egongo dela, jakin behar dute lana izan beharko dutela bestelaz, imaginatzen dut batzuk hasi beharko zirela beste gauza bat bilatzen, baldin badakite ez direla hasiko lanean edo lanean ez dutela izango, orduan hori gerta ez izateko erantzunak nahi ditugu, ez? Eta badakizue baloratzen ari diren hori, agian erantzuna ez dutela jasoko eta beste zerbait bilatu beharko dutela. Ja, hori langileak edo... Bai. Batzuk guztiz dependienteak dira lan hauekin, ez? Beraien soldata bakarra da kasu askotan etxe bakoitzean, eta orduan esaten dute edo bermatzen diate hurrengo irailean egongo naizela lanera, edo bestelaz baldudan diru guztia bukatuko zait eta bilatu beharko dut beste zerbait, eta badakigu ere saia egongo dela bilatzea beste zerbait, ez? Orduan ikuste dute langile asko daude honen menpe, ez dira bat, bi edo hiru, ari gara hitz egiten, igual 2000-3000 langile bizi direla jangelaeko soldatetaz, orduan, badat gai serio bat, gainera gehienak dira emakumeak, eta oso lan prekarizatuak, orduan Nafarroko gobernuak nik uste dut begia jarri behar dituela horretan, ez? Lanaren suntziketa ez dugu onartuko, eta are gutxiago jotzen badu horrengo gor emakumeen kontra beste behin ere. Ez dakit, zerbait faltatu izan zaigun aipatzeko edo zerbait gehitu nahiko zenukeen? Ez, bakarrik igual errepikatzea zenolako importantzia daukan dituzten jantokiak eta saiatzea gurasoak ere gurekin batera aldarrikatzea
hau guztia, ez? Gure aldarrikapen nagusia lab bezala dela jantokiak jangeletan bihurtu behar ditugula, ez? Jangelak izan behar direla espazio seguru, ona eta non hezkuntza barruan egongo zirela, non bermatuko zen ez bakarrik janari osasuntsu bat hartuko zutela umeak egunean behin, baizik eta ere ikastea zer den elikagai osasuntsua, lokala eta hemengoa. Orduan, batzea pixka bat gure aldarrikapenarekin. Eta suposatzen dute informatuko duzuela, ez? Mobilizazioaren bat edo zerbait egiteko asmoa baduzue. Bai, seguramente, espero dugu ez izatea horren azkar eta ez izatea bilera, baina ziur gaude gurekin kontatzen ez badutela edo zerbait trikinuelaren bat egiten badute bidean iraian aurkituko garela kalean eta langile asko garela eta naiz eta soldataz menpe egon oso indartsua bada sektorean, nahiko borrokalaria eta orduan ez dugu behintzat erraza jarriko gure lanpostuetatik gainetik pasa nahi badute. Mila esker, bertan gurekin egoteagatik eta kontatzeagatik zein duen egoera. Eta animo asko espero dugu hobetzea. Bale, eskerrik asko. Horrengoan arte. Bale, agur. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Zer moduz, Josean, ongi? Oso ongi. Atxeden hartzen, ja. Grabaketaren, pelikularen rodajaren ondoren, sakonaren ondoren, atxeden hartzen, eta. Komplikazioak izan dituzu dena den grabaketetan, ez? Koronavirusaren historia guztiarekin? Bai, hori azteko. Hori izan da komplikaziorik sakonena bortitzena denak aztoratu baitu dena, ez? Gu zeurek eta denak, ez? Eta mila guztik, eta gure lanean zezanik ez. Ni bi rodajetan nengoen, bai pelikula honetan eta baita Barcelonan ere Netflixerako teleserie batetan, eta bertan bera geratu ziren, eta, jakin gabe noiz bultatuko ginen berriro lanera. Zorionez, gu izan gara lehenak, hasten, komplikazio gutxiago geneukalako gure rodajean, ze aurretik ja grabatu gara neuzkan, kanpoan, kanpoan egindarreko estenak eta bai figurazioarekin egindarreko estena guztiak egindaren euskan eta orduan behartzen zitzaizkigu kanpoko batzuk, baina bai barrukoak, intimoagoak zirenak, aktore gutxiekin eta alde horretatik, errexago zen produkzio aldetik, ez? Produkzio aldetik errexago. Eta guretzako asko aberatxagoak geratzen ziren estena, aktorentzat esaten dut. Hala ere, orain hasi zinetenean berriz, ez, konfinamendua eta gero, neurri bereziak hartu behar izan zen dituzten, esan nahi dut aldatu zen lan egiteko modua? Bai, ez dira, jende edozeinek ulertu ditzake baldintza berri hauek ez, maskikaria eraman behar izatea, gaur egun oso jakituna gara, ez? Batean, jakituna gara, nahiz eta, nahi dugun egiten dugun pedokarria baina. Baina, egunero taldekide bakoitzari termometro, temperatura hartu, rodajean jende guztia dago rodajean, kotxeak eramaten edo maskariak prestatzen edo dena delako produkzioan da bilan jendean behar zituzten, maskara denodak izki urdin horiek, ez da gino izan duten,
barruan zeudena rodajean geundenak, beste 20 piko bat edo, hoiegia maskara txuriarekin, PPB edo horiek. Eta noski, aktoreok maskarari gabe, bestela zezaten egia, Eta, hori hasteko, gero aurretik ere, basaten ari nintzen hori, eta gero rodaje hasi baino lehen ere, froga azkarra egin ziguten, ikusteko ote denukan, norbaitekoa ote denun, zomorroa, barrua sartuta. Eta, hortik aurrea ez dio baldintzatu asko. Eta gero beste gauza bat, garrantzitsuena nik uste dut pelikula honetarako. Gero, zutabe irmoena, zutabe zentralena, pelikulan, talde zutabe sendoena, 8 pertsona egon gara konfinatuak berriro. Barnen beste konfinamendu batetan egon gara. Baserri, nekazal turismoko, gertzungo baserri turismo baten, zuzendari laguntzailea, kamara, fokista, neskatila, aktoresa, aizea, nineu, produzio burua eta sortzigarren bat zina eskortzen. Eta horregu gara, bi astetan, ezin atera, esan edo beste guztiak bukatuta, etxea joten ziren, bere familiarekin eta bodotu nien berriro, bukatu eta berriro elkarrekin dena. Eta horrek ze suposatu du? Zigortuta egon gara. Baina horrek ere onerako baldintzatu du pelikula. Esango dizut. Bi hilabeteko eten honetan, zuzendariari denbora eman dio, birplanteatzeko nolabait ere komeni zitzaion rodaje berri bat, ez? Estena bat edo beste kendu, ikusten zuen nahi atxikula funtzionatuko, eta nolabait ere gibet zertxo bait, asko espada ere zertxo bait aldatu. Eta zezanik ez, gu denbora guztian elkarrekin egon izateak baldintzatu du onerako rodajea, zer denbora izan dugu ensaiatzeko, eta oso harreman aberatsa sortu da, sorkuntza, sormen energia bat berpiztu da, eta egia esan, dena eman dugu, nire momentu honetan gustuta sentitzen ez. Orduan, pozik zaude emaitzarekin eta uste duzu jendeari gustatuko zaiola egin duzuen lana? Bai. Ni gutxi askotan ez da izaten, baina nik honetan sentitu eta hasiera zeretik proposatu zeatenean, zegoela pelikula bat gidoia begiratu ala ez. Baina rodaja bukatu eta oso irudi polita gaude, gidoia oso polita da, eta nik uste badaukagulo pelikula der bat, bai. Eta ze impresio edo, ze uste duzu transmitituko diola jendeari ikuslei, ze sentsazioarekin edo geldituko da? Ni orain, batean datorkidan, igual kursi xamarra, irutuko da nik izan dako honek, baina nik ikusten duten oso baina azpimartuta maitasunen guztu pelikula honetan, hau historia doa neskatila baten historia da, neskatila baditu, neskatila hiltzear dago neskatila hau, beste indar bereziak edo natura orain diren darrak dituen emakume bat salbatzen. Baina, eternoa bihurtzen du, ez da hilkorra, bera neskatila hortik aurrera. Eta, hain zuzen ere, pelikularen izenburua, ilargi guztiak, ez dakit nola ikusiko den, aldez, ez dakit nola dago. Ez da oso ikusten, ilargi irakurtzen da baina. Esaten duena neskatiak esaten duena da, berak ez dituela ilargi guztiak ikusi nahi. Hilkorra izan nahi du, daukan kondena hori dalako, ez? Inguruko jende guztia sartzen baten da, eta bera gazte jarraitzen du, baina bizitza hori da, ez? Bizitza, izakien bizitza, animalien bizitza, naturaren bizitza hori da, ez?
ziklikoa da, eta bere bizitza da ziklikoa, beraz, mundu honetan ezin du bizi, ez? Eta, bueno, azkenean ondo bukatzen da pelikula, eta nik uste hori, pilatzen duena edo nik uste lotzen duena maitasunaren bidean bere salvazioa, ez? Nik asko gozatu duz, neskatiarekin lan egiten egiazan. Eta noizko egongo da filma ikusgai? Esaten dute egina azarorako abenduak izango dela, baina gero salatan eta ikusteko aukera, nik igual udaberrian berriro, hartxoak edo, bai, hainbat festivaletara bidali beharko da, eta bueno, beste gaur egun ez dago erresa salmentaren kontua, eta orduan, pelikula berezi xamarra izango da, ez da komertziala izango, eta nik uste dut izan beharko dituela beste bide batzuk horratu edo bili beharra, festivalen, eta ez, bueno, nik uste dut martxorako kalean izango da. Eta orain festivalak eta zinemaretoak eta aipatuta, uste duzu egoera normalizatuko dela? Hala, asko kostatuko zaiola eta agian ere pelikula kontsumitzeko modua aldatuko dela. Eta baita zuek lan egiteko modua. Bueno, normalizazioa etorriko da. Atzo ez egin dago esaten zidan, kontu zibiliz, virusa oraindik ere kalean dago. Zalantzari gabe kalean dago, baina zenbat virus dago kalean. Beti da nik. Ditxuela momentuan non ez den hain berezia izango virusa kalean egotea, ematen du, eta bueno, denok izango du jendea inguruan eski pasatu duena, eta edo zen nirentzako oso momentu gogorrak izan dira, ez da batzuk asko zego gogorrako bizi izan dituzte, baina bitxua momentuan, bueno, beste virusekin ere izango den. Badira beste virus kutsakorragoak eta asko gaiztoagoak, gaixotasun virus hau baina, ez. Eta, bai, gure mundura ere, iritsiko da normalizazio hori. Baina, jakin behar duguna da, koronavirusa etorri zenean, itxi zenean, ja gure sektorea nahiko berritze bide baten zegoela, krisi handi baten zegoela, eta egongo dala distribuzioaren kontua, eta hori ja horrek ez dago zer ikusi ja koronavirusarekin, eta plataformen eta beste bultza berrienekin, ja salatara ja ez da joaten, ez da joango ote da, mendik aurrera. Hori gure pelikula ere saltzeko beste modu batzuk bilatu beharko dira. Zer jendea publikoa gongo da, pelikulek nahiko duen baina ez da ginik zinetara gongote zareten, gongoterak. Orduan, argi dago ez nolabait aldatzen ari dela zinemaren mundua. Barkatu? Bai, argi dagoela zinemaren mundua aldatzen ari dela. Asko aldatzen ari da, eta egunero, eta nik badakit produktore potentenak estatu mailan ja bere produkzioari uzten ari zatzizkiela, eta beste munduetara bilakatzen ari direla beraien lanbidea edo bidea, bai, lan egiteko modua edo... Orduan... Egia da, datuak hor daude, salatara jendea ez da joaten. Orduan, uste duzu eraldaketa hauek... Onartu nahi hori, baina... Bai, orduan uste duzu eraldaketa hauek okerrerako direla, zuentzat? Ez dakit, nik esango dizut, nik zinea etxean ezin dut ikusi. Nik zinea joan gara horret. Aldiak itzali, sala handi bat, eta hor pantai izugarri handi baten, eta hori errito bat da niretzat, ez? Antzerkia bezala, ez dakit, antzerkia ikusi dezu kalean egizu, baina kalean antzerkia, areto antzerkia kalean ezin dut ikusi, eta zinean, ez dut beste... Zineak desagertuko balira, etxaiak beste remediorik etortuko da. Etxean ikusi, baina ez naiz konzentratzen, etxean. Deiak badituzu, orantxe bertan bezala, deiak dituzu, edo sukalde, hain guztuko duan sukalde hortxo dakar, eta izinean nahiago. Orduan okerrerako den edo, nire ikuspuntutik bai, baina... Bueno, ez dakit, positiboak izan behar dugu. Zer berri etorriko da, pelikulak ikusteko gogoak hori da
hirugarrena ez da bakarrik salatara ez eramatea. Horrek beste ondorio ekarritzakeen, ez? Nik badakit eta, izenak esaten ez hasiko, baina badira plataforma batzuk eta salmenta izugarria daukatena hemen, mundu mailan hemen ere bai, eta hori, eta imposturik ordaintzen dut dituzten plataforma hauek, izenik esan gabe, denok hautan daude, eta badakit haiei kalidadea asko gehiagin zaila importa. Orduan, netzat arriskua dakar hori, aposto egiten duten, dirua noren alde dago, zeren alde dago, diversifikazioaren alde, zeren alde dago, kalitatea ordainduko da, ez da ordainduko, eta badago jendea kapaza zine hona egiteko, gero eta gehiago dago, profesionalak esan nahi dut, baina hori interesatuko zaio, azkenean, kalitatezko zinea. Netzat hori da galderarik, bai, hau debaterako zera da, baina ez dakit. Itengo dugu, ni sekula ez naiz pesimista, baina datuak ez dira honak, momentu honetan. Baina hori ikusleak exigitzen duenaren arabera, ez? Azkenean ikusleak exigitzen duena, plataforma hauek edo enpresa batek, ez? Hori eman behar du. Orduan nolabait ere gure errua edo gure egin beharra da. Bai, ez dakit noren errua dan, izango dan, momentu honetan ikatu zute gure elkarrizketa hau pelikula nire ustetan, oraindik egin gabe dago, baina zoragarri izango den pelikula baten inguruan da, bera, oraingoz itxarotena badago, ez? Eta jendea badago, ari da oraindik gauza ederrak idazten, jabean ez, nik badaukat inguruan gidoi honak ere baditut, jende hainbatena, desberdin askorena, eta profesionalak gero eta hobiak dira, Euskal Herrian, zesanik ez. Nahotan dauzkagu, hainbat pelikula ez azken urteotan. Beraz, jendea prestatuta, dago, eta dena emateko. Ikusleak ere, horrek gainera ahalbideratzen du, ikusentzuleak zaletasuna, ez? Biztea, pelikulak ikusteko, bertako pelikulak eta historiak ikusteko. Orduan, erdibidean dauden dirua, produkzioak, administrazioak, hori kontutan izan beharko dutela. Orduan, ez dakit, askotan dena lortzen da, bakizue, irautza txiki hau, ez? Saren eta internet eta hortikan etortzen ari den irautza hau nola bideratu, ez? Hori da kontua. Irautza teknologiko guztiak ondo daude, baldin eta badakigu zer egin, haiekin. Bestela ere ikasiko dugu, ez? Ikasi daiteke? Ikasiko dugu? Asko ikasi daiteke, bai. Egunero ikasi daiteke. Bai. Ni egunero nintz ikasten. Ontsi bertan ikasten ari naiz, bai. Orduan, ilargi guztiak filma ateratzen denean argi dago mundu guztia, ez? Gonbidatzen duzula ikustera joateko, ze behintzat argi dago zuri pila bat gustatu zaizula. Bai, zalantzari gabe, joan zaitezte, oandikan denbora geratzen da, baina joan zaitezte ikustera. Nik eta nire arrastotxoak esan ditzen. Ez dakit zerbait gehiago aipatu nahiko zenuken, edo zerbait gehitu esandakoari? Ni Madrilen nago, momentu honetan hemen bizi naiz. Ez Euskal Herrian, eta justo bisita bat izan dut oraintxe bertan, eta erakutsi egingo dizut. Gure bisita, zein etortzen den nire etxera, Madrilen. Ezagutza lehzu hau. Ai, kaixo, bai. Bai, noski. Zein den, ez? Bai. Egunon. Bintxe. A ver, bisitan, bakizu. Zer moduz? Kaixo. Ondo, bero ondian. Bai, ez du ezan animatzen elkarrizketara ere? Maite zen hau. Maite, nahi gozu nien. Bale, primeran. Idatzi, eta nengo berotik ingo dugu berba. Bale. Zuk ikusiko duzu ilargi guztiak filma?
hecho, coach moduan egon nintzen, hasieran rodaje aurretik umearekin. Beste hiru coach ginen, beste umea ez nien, ez hau. Vale. Asko zerrezago da. Eta egon ginen bera prestatzen, apur bat esplikatzen rodajea deo zer izaten da, eta gauza guztia hori. Así que apur bat banaiz parte ere bai. Oso, ongi. Sorpresatxoa ikusi duzu Maitea, sorpresatxoa hemen etxean. Bai, joi. Agur Maite. Agur. Ikusten duzu, ez? Zer jende xelebre etortzen den nire etxera. Bai, jo, ezin zana kefatu. Nik alako bisitarik ez dut. Ja, ez. Ez, bera ere ez, orain earki bat galduko du honek, Bera ez dizina kejatu. Bueno, ba. Maite, hori da, eskerrik asko. Zuri. Zeratik, entrevistagatik eta eskerrik ere bai, eta, bueno, hemen nago nahi duzunerako. Zuri mila eske. Ongi segi eta zaingo. Denok ikasten. Hombre, noski baiet. Bueno, ba. Aio. Agur. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ella está la...